Joan den ostiralean, irailaren 29an, eginda Patxi Salaberri Zaratiegi Euskaltzainaren sarrera ekitaldia, Uxueko pilotalekuan. Patxi Ondarra zenaren lekua beteko du Salaberrik Euskaltzaindian. Gauzak horrela esanik, irudidu besterik ez dagoela. Askoz gehiago ere badago, esan nahi sakonekua eta aditzeko modukoa izan baitzen joan den ostiralean Uxuen Patxi Salaberriren sorterrian izandako ekitaldia. Honako hau kulturari hemen Euskal Herria irratian egiten diogun tartea da, eusko ikaskuntzaren babes eta laguntzarekin. Kultura, gogo ahalmenen garapena. Patxi Salaberri Zaratiegi 13. da, badok 13, bera da, Salaberri. Nafarroa garaiak izan duen edo duen 13. Euskaltzaina. Lehendabizikoa Arturo Kampion gerora gehiago izan dira eta badira 13. Patxi Salaberri. Puntu hori izan zen Andres Inigo aita bitxi moduan aritu zen beste euskaltzainak gogoratu nahi izan zuena. Andres Inigok erantzuna eman zion aita bitxi den ezkero Patxi Salaberriri guk aurrez adituko dugu. Izan ere, Andres Inigok erreferentzia egin baitzion Uxueri, Salaberriren sorterriari Euskaltzaindiak joan den astean bilkura izan zuen herriari. Herri historikoa, herri begiratoki bat, eta hortaz beste ezaugarri batzuk ere badituena. Andres Inigo. Hemen, Uxuen, puntu kardinalen arabera, Pirinioak eta Monkaio, Aragoiko eta Errixako mugak begien bistan dituen begiratoki paregabe honetan. Erdiaroko aztarnak eta egitura ederki gordetzen dituen hiribildu honen kaskoan dagoen gaztelua, aspaldi eliza bihurtua, Iruñeko erresumak lehenik eta Nafarroakoak, ondotik zaintzailetzarako eraiki zuten. Nafarroako erresumak hasiera batean defentsarako soilik erabili zuen leku erakargarri hau, ikasketa, ikerketa eta kulturaren zaintza eta zabalkunderako ikur bihurtzeko asmoa ere izan zuen. Jakina da, 14. mendean, Erge etxeko Carlos Bigarrenak unibertsitatea eraiki nahi izan zuela hemen. Oraindik ere agerian dauden zimenduek erakusten duten bezala. Uxue hortaz toki historikoa, baina gauzak nola diren. Zona ez baskofono deklaratua, alegia, euskaltasuna ukatua duen bazter batean dago Uxue, eta hortaz, euskal izaera, legez ukatua duen herri bateko euskalduna da Patxi Salaberri. Andres Inigo. Horregatik, 13. izendapenak erranai berezia du. Aldaketa kualitatibo adierazgarria baitakarkio Nafarroari. Bere hiriburutik, edo bere hiriburuko lerro paralelotik, 53 kilometro beherago dagoen herri honetakoa izateaz gain, herri berriko merindadekoa lehendabiziko euskaltzaina delako. Hona, aintzat hartzeko datua. Nafarragitariek 86an foru komunitatea 3 hizkuntza eremutan zatitu, eta handiko 20 urtera euskaltzain berria nongoa izanen eta eremu ez euskaldunekoa. Nafarroko erresumak herriberako mugan bertan zuen behatoki historiko honetako alegia. Hori azki ez dela, sarrera hitzaldiak zer egiaztatuko eta bere sorterri historiko honetako izenen jatorri euskalduna eta herriaren berandu arteko euskalduntasuna. Adierazgarria, ala paradoxikoa. Urratsez urrats, Europa baturantz goazen urte hauetan, mugak ezabatzen eta desagertzen ari diren garaian eta bereziki komunikazioaren munduak muga guztiak urratu dituenean, gure erkidegoak 3 hizkuntz eremu horietan zatitua izaten segitzen du. Gero eta paradoxa nabariagoa sortuz. Ez da paradoxikoa erraterako Nafarroko eremu ez euskaldunean dagoen hiribildu honetako edozein biztanleek foru komunitatiko administrazioaren zerbitzu publikoekin ez bezala. Estrasburgon dagoen Europako legebiltzarrarekin harremanak euskaraz izateko eskubideak berbaturik izatea.
Espero dezagun, Europako erakunde gorenean begiztatzen hasi berri den jarrera itxaropentsu hori, argi berri baten urrezko printza izatea, gure lurralde honetako egoera hertsia epe laburrean askatzen lagunduko diguna. Tokia alde batetik, legez nola trapatua dagoen da nola izan beharko litzateken eta Patxi Salaberri persona. Haren ezaugarri batzuk aipatu baititu Andres Iñigok, besteak beste gogoratuz aita zendu berria duela Gildo Kisuskilea, usuetarra bera. Patxi Salaberri aldiz mutil azkarra, euskara nola ikasi zuen, hoi ere gogoratzeko baita, eta gainera hoi gogoratzen hasita, dena esategatik pozgarria, haren irakasle izateko ohore izan dugun guztiontako. Pozik ez ezik arro ere eoteko motibua ematen baitigo. Andres Iñigok Patxi Salaberriren ibileraz aipamena eta hor toki bat hemen irinekoa Arturo Kampion euskaltegia. Salaberri eta Zarategi deiturak zituen gazteak, barnean zeraman nonbait, sorrekuan ikasterik izan ez zuen hizkuntzarekiko jakindina eta ikasten hasteko motivazioa eta gogobizia. Kontua da, 15 urtetan basilargoa egiten ari zelarik, Arturo Kampion euskaltegira jo, 3 urtez hizkuntza ongi ikastea lortu eta handik gutxira euskaltzaindiaren D titulua eskuratu zuela. Zalantzarik gabe, orduz geroztik, euskara Patxiren lehen hizkuntza izan da. Patxi Salaberri euskaltzaina, 13garrena, eta duela urte bete zendu zen Patxi Ondarra ultzamarrak utzitako tokia hartu duena, eta baita ark eramaniko euskaltzain domina ere. Patxi Ondarrak aldiz aurrez Iraizozko Polikarpok eramantzuna hartu baitzuen. Hor kate baten segida bada, eta segida horrek badu ezaugarri bat ere. Joakin Lizarraga, Elkanoko erretora, eta honen idazlanak, hoien argitaratzaile izan zen Patxi Ondarra. Eta Patxi Salaberrik, joan den ostiraleko itzaldi horretan, izan zuen Joakin Lizarragaren aldarrikapena. Zer delata? Izan ere, lurralde zabaldueneko euskalkiaren erakusle baita, Goi Nafarrera hegoaldekoarena. Patxi Salaberri. Aitza Polikarporen bidetik, Joakin Lizarragaren lan franko argitatu zituen, eta eztarritzeko, Elkanokoaren idazkietan, Iruñerriko euskaran ibiltzen ziren izen, adiz, atxizki, erranaidu eta bestelako aberastasunan hitz baitaude, irakurlearen edo hobeki errandezadan ikertzailearen esperoan eta begira. Irakurtzaile arruntak ez duelako, damurik, Lizarragarenik irakurtzen. Damuri diot, altxoradiek anitzetan oso erabilgarria direlako, eta norbaitek bere euskarari nafar kutsua eman nahi badio, datuak eskura eta irizpidean dituelako. Egia da, Euskara Batuaren garaian, harrigarri gerta daitekeela, Lizarraga bezala mintzatzen edo idazten hastea. Naiz badiren, Erroibarren eta batez ere Aezkoan, antzeko euskara darabiltzen hiztunak. Kontua ordea, ez da orain Lizarrak bezala idaztea, honek duen altxorra baliatu eta bide horretatik Euskara Batua aberaztea, osatzea. Nafarroak ere, edo Ego Nafarrera mintzatu den alderdiak zehazki hau erran, izan behar baitu zererrana eta zeremana hiztegi batuan eta bestelakoetan. Erran izan da, Nafarrok ez dugula euskaraz idatzi, eta egia da neurri batean Nafarroan ez dugula izan ospe eta izen handiko idazle entzutetsurik. Erreinu zaharrean, hainbesteko edadura izandako Ego Nafarreran izkiriatu duenik. Axular Urdazubiarrak Lapurteraz idatzi zuelako, eta horixe Giputz Uitziartuak erdialdeko hizkeran batez ere, naiz ez bakarrik. Guretzat arditzakegunen artean, Bereain Utergakoa, Elizalde Muskikoa eta Lizarraga Elkanokoa ditugu klasikoetan. Beranduago, 20. mendean gehien bat, Larreko, Polikarpo Iraizozkoa eta Mariano Izeta ditugu. Baina hauek, oinarritzat, bastango hizkera dute, batean edo bestean, eta lehenak, Larrekok, iparraldenazko joera. Maneza hondiere, Nafarra zen, Luzaideko ordea, hizkeraz garaztarra. Lizarraga izan da, Nafarroko erdialdeko euskara, erdialde ekialdekoa, nolakoa zen erakutsi diguna. Bonapartek, Elkano, Holtza, Hitza eta Garezen
19. mendean bildutako materialak ere izanagatik, Utergako berienen lanez gainera. Baina hauek, 1621 eta 1626koak dira, zahar kutsu nabarmenekoak. Muskiko Elizalderen doktrina eta herri bereko Morentindarren testuak ere baliagarria dira arraz. Gezalaz, ordea, egun garen herritik urrunda. Nik Ibargoitiko edo Orbaibarko libururen bat, edo gutxienez izkribu luze edo laburren bat izan nahi nuke. Baina zorigaitez, oraino ez dugu olakorik, eta gure eskualdeko euskara neurri batean bederen ezagutzeko toponimiara jotzea beste biderik ez dago. Euskaltasuna nola sortu zaion, zerk eraman duen euskara ikastera eta euskararen ikasketan sakontzera, bere sorterrian, Uxue alde horretan eta bere inguruan nolako euskara hitz egin ote zen, garai bateko hango bizilagunek nolako euskara egiten zuten, galdu baita eta idazkirik ere ez baita libururik horren inguruan, beraz, nahita ez toki izenak aztertzera jo behar izan du. Toki izenak aztertu eta hoiek gainera modu sistematikoan. Horrela, irailaren 29ko ekitaldia egin den tokiak, pilotalekuak, badu izen bat gaurko egunean Andramutxo moduan edo baliatzen dena. Uxueko jendearendako izen xelebrea bitxia da horrek bere atzian zer duen ere argitu du Patxi Salaberrik, Andre Butzu baitzen hori Anderen Butzua. Baina toki izenak azaltzen hasita eta jakina bere sorterriak berak Uxue izen hori nundik nora duen hori argitu du Patxi Salaberrik eta hitzaldiaren pasarte horixe entzunen diogu segidan. Egun, erdaraz, Ujue erraten diogu herriari eta euskaraz ezbairik gabe Uxue deitu izan da, ixarekin. Ez dakizu zen nolako azentua zuen, baina logikoena Uxue erraten zela pentsatzea da. Eta izan ere, horixe da azken hamarkada hauetan Uxuetarrek euskaraz mintzatzen garenean ibiltzen dugun aldaera. Bai eta bere bat, emakume izentzat nagusitu dena ere, lehengo Ujue edo Maria Ujueren kaltetan. Nago, herriko alaben eta haien ondorengoen artean badirela jatorrizko Ujue edo Maria Ujue bat baino gehiago, gero Uxue edo Miren Uxue bihurtu direnak. Halaber, eta honek toponimoaren azalpenarekin du zerikusia, badira Uxue bilakatu diren jatorrizko Paloma batzuk, eta erroa gure herriaren izenaren aldaera batean duten zenbait Uxua ere bai. Aurtengo uztailean, aldizkari arrosa horietako batean, Holan, okerezpanabil, berria heldu zen, baizik eta Espainiako telebistakate ezagun bateko programa arrosa baten aurkezleak alaba izan zuela eta izentzat Uxue ezarri ziola. Euskal izenak paratzea, jakinaren bezala, gero eta ohikoagoa da euskara mintzatzen den edo mintzatu den alderditik kanpora ere. Eta adibidez, anitz dira Ainoa deitzen diren Madrilgo neskak. Eta hor dago bestalde Iker Casillas jokalaria. Real Madrid futbol talde ezaguneko eta Espainiako selekzioko atezaina. Dena dela, aipatutako aurkezlea sortzez gipuzkoarra da, eta senarra ere Aitor Senar izeneko bat probintziakoa, eta aitetamak Nafarrak, Elgoien herrikoak. Irudi duenez, aurkezlea, telebistan azaldu zuenaren arabera, hemen izan zen bizitzan, eta nonbait, herriaz gustatu eta horregatik ezarri zion Uxue bere alabari. Itzulnadin etimologiara. Jose Moret iruindari idazlea eta euskalduna da, 17. mendean bere Anales del Reino de Navarra ospetsuan hain ezaguna den artzainaren eta usoaren pasadizoa kontatzen duena. Y para memoria de la maravilla y de la paloma que trajo o descubrió el ramo de oliva, anunciadora de bonanza en aquella inundación de maometanos, la villa tomó el nombre de Usúa, que en el idioma vascongado vale lo mismo que paloma, y se llama Santa María de Usúa, aunque con el tiempo se ha alterado algún tanto, y se llama Ujue. Los privilegios antiguos Usúa le llaman. Privilegio dokumentu zaharrek ez dute beti Usúa deitzen. Egiarran, antzeko formak aurkitzen ditugu. Uxuatxerekin, uxuatxerik gabe, Usua bilezerekin, baina ez Usua bere hortan. Baditeke ordea dokumentazioko lekukoren bat itzuri izana. Nola nahi ere, Uso izen arruntaren eta Uxue toponimoaren arteko lotura aspaldikoa da.
aipu honetan ikusten den bezala. Bada Japoniako ikertzaile bat, Masunita izenekoa, lan batean baino gehiagotan gure alderdiko toponimoez arduratu dena. Jaun honek, enengo egunkari ezagun batean idatzi zuen, ujue edo uxue, latineko puteun hitzetik atera zela. Bakizu hori pozo dela erdara eta putzu euskaraz. Oinarritzat, uxueko putzu ugaritasuna hartuz. Azkeneko hau egia da. Uxuen, beste leku berdeago batzuetan adina euri egiten ez badu ere, iturri eta iturburu franko daude. Guk badugu bat etxean, eta gure aitaren arabera, gizuzkilea zen eta ongi ezagutzen zituen herriko etxeak, badira beste olako asko beste etxe frankotan. Alarik ere, putzu ugaritasuna gora behera, oso zaila da uxue edo ujue izena puteunetik aterazela onartzea. Fonetika historikoak soinuen bilakaerak eragozten duelako. Gainera, Goñi Gaztanbideren lanean 1146ko Ursua aldaera aurkitzen dugu. Ursua hau 1147an Usua gisa eta lehenago eta beranduago uxue moduan era batera baino gehiagotara idatzia agertzen den bera da. Agezarrak uxuera beilari etortzen ziren 1547ko uxue bidea odonimoko bera. Txutxuko eremu bat adierazten zuen Lergako 1582ko Usueko oian ondoan ere opatzen duguna. Agezan 1588ko Usobidea, bi ezerekin, Usobidea, bakar batekin, dokumentatzen da. Eta ez da dudarik, hemen folk etimologi baten aizinean garela. Hotz, Usubidea aldaeratik abiatuta, jendeak egindako interpretazioaren aizinean. Mitxelenaren iritzian, daitekena da uxue toponimoa urzo, usotik aterea izatea. Taipatu dugun erredun aldaerak azalpen etimologiko honen alde egiten du. Errez eta isa bilakaera onartzeko arazo fonetikoak badaude ere. Aukera bat, oinarrian hipokoristiko dugula honestea da. Dokumentazioko uso, gizona, usoa emakumea, pertsona izenaren maitasunezko forma. Bilbon, 15. mendean ageri den usoxe, den antzeko zerbait, uxo edo uxua alegia. Bukaera, Orbeibarko etxague eta untzue herri izenetan dugun gue leku atxizkia izan daiteke. Baina arazoa da atxizki hori ez dela oinarri antroponimikoekin inoiz agertzen, guk dakigula. Beste azalbide bat, toponimoaren osagaitzat uso eta gue uso lekua ditugula pentsatzea da, baina orduan, isa zabaiko hori azalpenik gabe gelditzen da. Ikusten duzu, beraz, uxu izenaren torkiaz mintza daitekeela, baina aldi berean gauzak ez daudela erabat garbi.